Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñe Larrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gaituzue berriro ere, abenduan sarturik, eta saio bete-betea dakarkigu gaurkoan ere, mikrofonetan bilagun, Eneritz Arzailuz. Kaixo Garbiñe eta Garbiñe Larrea. Eta bueno, badakigu beste aldean, gu ez jakinean bezala aritzen gara, nork entzuten gaituen, baino baitu entzuleak. Badakigu hortzaudetela, eta eskerrik asko. Bai, jasotza ditugulako proposamenak eta postak eta galderak eginez, eta bueno, hori biziki eskertzen dugu. Bai, gustora hartzen ditugu eta segi bidaltzen. Bai. Zuen iradokizunen artean egoten da, hau guk albisteak ekartzen ditugunean, zen olako albiste ekartzen ditugu. Noski, sendabelarren inguruan aritzen gara, baina landarediaren inguruan. Eta, bueno, beti behiratzen dugu txunditzen gaituen horri edo manai diogu leku bat, ez? Eta, bueno, gaurkoan munduan genoma handiena duen landare bat aurkitu dute, eta, bueno, genoma handiena izateak zesan nahi duen ere azaldu nahiko genuke, guk ere ikasi egiten dugu, bide batez, hau, gai honekin. Eta, bueno, gustatu zaigu albisteo garo bat delako, eta garoei buruz hitz egiteko aukera emango digulako. Bueno, ondoren, garo bati ez, arbola bati, zuhaitz bati begiratu behar diogu. Izan ere, guk zuhaitzei ez diegu sendabelar kategoriarik ikusten, edo ez diogu hitzez ere zaila da, sendabelar esaten dugu, baina hemen senda zuhaitz esan beharko genuke, eta urkia badelako sendabelar handia. Eta sendabelarren eremura ekarriko dugu, urkiarekin prestatutako hainbat, kasu honetan infusio, baina gomendioak emango ditugu, eta, bueno, urkiari beste begi batzukin begiratzea nahiko genuke, eta urna mendira joaten garenean, ikustea hor sekulako baliabidea daukagula, eta Euskal Herria, urkia badagoen leku bat da, eta, ikus dezagula beste begi batzuekin. Aurreratu duen sarreran eta gaur ez gaitun gai simple batekin hasiko, esango ninake nahiko teknikoa dela, niri behintzat iruditu zaidan niri ere bai. Pasatako testuak irakurtzean, baina bueno, saiatuko gaitun ulerterraz azaltzen, ez? Bai. Gu ADN-az ari garenean, kiribildutako, kolorineetako trentza bat ikusten dinagu, baina ulertu gauza gutxi, ez? Eta bazekinagu gor gizakiaren esplikazioaren bat dagoela, badaudela gure barruko hainbat misterioa azaltzen dituzten gakoak, oraindik ere denbora behar izan duen, ez? Hori ondo ulertzen eta azken urteetan inteligentzia artifizialak lagundu din, hori azkartu din, hori ulertzea. Baina, guk landaren ADN-az edo DNA-az etzekinago gauza hundirik, ez? Eta hemen, deigarria duen, munduan genoma handiena duena, eta gure ez landare horren, baizik gure superbibentzia edo biziraupenaren inguruko gako asko emango dituen landare bat topatu dutela kasualitatez bezala. Eta, hau ekarri nahi dinat, niri grazia egin didalako garo bat izateak. Hemen aipamen egin eginat parentesi txiki bat, Iñaki Sanzazkuek egindako azkeneko liburuari, inistorketan, berak egindako aurkezpenean izan gintunan, eta, garoak ze garrantzi izan duen Euskal Herrian, zertarainoko jarduera ekonomiko, sozioekonomiko zer izan den gure mendien kudeaketan, ez? Ze leku izan duen, berak egin duen garoaren inguruko ikerketa hori benetan gomendagarria, Iñaki Sanzazkue inistorketan, eta, han aritu gintunan gure artean hizketan, Euskal Herriko garo lagunen elkartea sortu beharko genukeela. Bai. Lan gutxi duzu eta... Bai, baina elkarte hau da, hemen bazeudeneko fradiak odolkiarena eta olakoak. Uste dinat,
Bai, hau Estatu Batuetan baziagon, American Fern Society, eta, bueno, han inspiratu edo zuzenean kopiatuta, hau hurrengo batean ekarriko deinagu, gai hau, berreskuratuko deinagu. Apuntatuta. Bai, garoaren inguruan zergatik alako lilura, eta ez gaitun gutxi, uste dinat... Jende asko zagon, bai, ez? Bai, bueno, friki hitza erabili behar erabili lasai. Jende friki asko zagon, ez? Garoarekin obsesionatuta. Gatxauden, bai. Zerbaitegatik izango dune, nien haun horietako bat, eta gian gaur ulertuko garoari dinat. Begirune bat, ez? Orduan, bau garo bat dun, dun, sipeptireitz oblanceolate. Pasifikoan ziagon, ez dinago ikusi guk, Kaledonia berrian aurkitu dinate garo hau, eta Pasifikoko irlatan, kontua dun, zertarainoko genoma duen honek, ez? Eta garo txo honek, txikia den garoa, gizakiak baino 53 aldiz gehiago zeukan genoma, ADN-a. Gustatu zaidan alderak eta bisuala egiterako orduan, horma bat irudikatzen din, eta baten genomak zenbat metro izango dituen, ez? Garoarenak eta gizakiarenak. Bota. Zenbat ditunan, 100 metroko horma bat dun garo honen, garo honen ADN-aren sekuentzia, eta gurea, gizakiarena, 2 metro. 2 metro. Arrapazan hori. Kontua dun, 3.000 milioi pare dituela, eta, karo, hor barruan lan handia ziagon, ez? Hau hor dagoen misterio hori ulertzen. Orduan, kontua dun, zertara dator hau, ez? Zertara dator hainbestekoa izatea. Eta, zirudin, antzinatasunarekin duela zerikusia. Garoak esan izan dinagu ditun, mundu honetan dauzkagun izaki bizidun zaharrenetakoak, 400 milioi urte estimatzen dun, nik galdu egiten haun hemen, baina dun erdi debonikoa garaian, antzinatasun maila hori din. Eta kontua dun, espezie hauek zenbat urte bizitzeko gaitasuna duten, eta zertarainoko egokitzeko gaitasuna izan duten, ez? Hor zeudenen bat gako. Orduan, ikusten duen alako genoma luzea dituztenak organismo oso konplexuak direla. Hau ikertu duena, Bartzelonako Institutu Botanikoko ikerlari badun, Jaume Pellicer, eta berak Science aldizkarian ekarri din albiste hau, ez? Berak garbi esaten din, erdi deskuiduan aurkitu duela, eta deigarria dun, garoak ez dulako lorerik. Kasu hontan garo hau, gero izen botanikoa jarriko dinagu, baten batek Google dezan, da ikus dezan zen olakoa den. Ez din bereziki atentzioa ematen duten olako ezaugarririk kanportik ikusita, eta Pellicer honek esaten din bere edertasuna bere barruan dagoela. Dana barrurako. Dana barrurako duela. Bai, izan ere, hain genoma handia duten landaren evoluzioa dun sekulako misterioa. Eta, borrari dun esaten zertaraino izan den indartsua, zertaraino asmatu duen egokitzen, zertaraino izan duen alako bizi luzea, hau benetan dun guri baliogarri izan aldakibuken zerbait, ez? Guk akaso ez daukagulako baldintza klimatiko hain muturrekoetan egokitzeko gaitasunik, eta, landare honen aldean desabantailak dauzkagulako eta biziraupenerako aukera gutxiago. Orduan, hemen ikertzera doaztena dun DNA honetan, zein diren gakoak biziraupene honetan, ez? Eta, asko kritika batzuk ere bazaudene, hemen sekuentzia honetan oso errepikakorrak diren hainbat atal daudela, askorentzat DNA zaborra deitza zaiona, eta, Pellicer honek esaten din ez juteko hain urruti, guk orain ulertzez ditugun elementuak direla, baina ez, akaso errepikakortasun hortan edo DNA zaborra deitza zaion horretan ere badagoela informazio asko, gu orain ulertzeko gai ez garenak, ez? Eta landare bat izateagatik ez du gugula zertan gutxietzi. Benetan konplexua edukitzekoa duen, konparatuz gero, zea berastasun duen berak, eta guk bazirudin planetan azken bi egunetan bizi izan garela, konparatuta.
Eta beste batzuk aspalditizatu zen, ez? Hori dun. Honen aurretik beste landare bat ziagonan, alako genoma estra handia, deitzen zaion hoietako landare bat, eta unan lorea zuen landare bat, japoniarra, Paris japonika landarea, eta, bueno, 11 milioi, esaten din baita, honek genoma pare zituena, baina etorri dun garotxo hau, eta lekuak enduziagon da, bueno, niretzat oso deigarria duen, baita ere gauzak bere lekuan jartzeko. Aipatu duen gaur sendabelar batez senda zuaitz bat. Bai, Zuaitz belar, esan behar nian. Zuaitz belar, senda zuaitz, behar dinagu hitz berri bat horre. Zuaitz batez hitz egingo dinagu, hitz egin izan dinagu zuaiskei buruz ere, Baita? baina kasu honetan zuaitza dun. Zuaitza. Eta ziurrenik entzuleak eta gu ere ikustera oso ohituta gauden Bai. zuaitz bat, edo zein mendibuelta, edo zein Bai. paseo, edo Bai. herriko Hiri, kaleetan. Dudari gabe. Edo erre den baso batean, edo kizkalita ikusten duen paraje batean, urte asko pasa baino lehen, aurrena sortuko den zuaitzare badu. Bai? Bai, urkia. Urkiaren enborraren zuritasun hori, ez? Bueno, urkia ikusi behar geninake, bueno, bere balioa din, arboladian, urkidi asko etzeuzkanagu, landatutako baso zuriak, ez? Hoiek gehiago Eskandinavian aurkituko izkinagu, hemen bere kabuz sortutakoa ditun, edo akaso hilaran nunbait ipinitakoak, baina ez basoa osatzen dutenak. Bueno, niretzat interesgarria duen edo zein izan da ere urkia, urki zuria, urki arrunta, ari nahi izen botanikoak esate aldera, jendeak identifikatu dezan betula alba dun edo betula pendula, niretzat bai Baltikoan hasi, Baltikotik, Pirinioak eta gure parajea bitarte, bueno, Europan aurkitzen dugun oso edatua dagoen arbola dun, eta dun aplikazio terapeutiko gehien duen arboletako bat. Ez dinat, una usartzen esatera gehien duena, hor daudelako baita aritza, pinua, oliboa, sahatxa, bazeuzkanagu beste arbola batzuk balio terapeutiko medizinala handia dutenak. Baina urkiarena, niretzat badun nabarmentzekoa. Eta, bueno, ingo dinago hola kokatu, zergatik, eta gero erabilera batzuk eman. Bueno, hemen, esaten duen lur oso eskertxarreko lurretan, hau da, sutea izan den eremu batean sor daitekela, lurreze batean ere bai, unetzat ederra duen justu udazkenean urkia ekartzea, enborraren zuritasun hortan bere ostaje berde horrek hartzen duen gorritze, laranja, hori, bueno, tono hori guztiak, hau margolariek eta argazkilariek, ondo ezagutzen duten zerbait duen, ez? Oso fotogenikoa duen zuaitz hau, udazkeneko paisaian hor zeukanagu, Bueno, orduan, esan da bezala edozein dela ere urki mota, urki barietatea, orain esatera guazena, bere balioei buruz, balio terapeutikoei buruz, edozein urkirentzat, litzateke baliagarri. Orduan, ikusi behar dinagu, tradizioan, bueno, askorentzat, etzakinat nolatan, baina basoko dama deitu izan zaion. Urkiari, basoko urkiari, dama. Bai. Hori hemen inguruan edo esan duen Hainbalekutan, Europan ere Europako, tradizio handiko. Bai, tradizio handikoa. Ikusten duen banakotasun horrek, basoa ez osatzeak ez, eta bestelako, bueno, baso naturala ulertuko geninake anistasuna duen baso batean, bueno, urkia deigarria duen, ez, bere zuritasun horretan. Orduan, bueno, askorentzat, druidak gehien bat, Europa zentralea, baina baita kultura anglosaxoietan, ez? Bueno, hor erabilera zeukanan magikoa, hau badun intxusarekin konpartitzen duena, magoen agaiskak egiteko erabiltzen duen. Hau da, espiritu txarrak uxatzeko erabiltzen duen, adar hori. Vale. Gero ikusten denago adar hori, Eskandinavian edo saunak dauden kulturetan, erabiltzen dela saunan elementu freskagarri gisa, hau da, osto freskoarekin, bizkarrean kolpetxoak eta ematen direla. Urkiarekin. Urki freskoaren adar honekin, ez? Gero ikusten duen, bueno, lehendabiziko Alaska aurkitu zuten, edo, bueno, aurkitu han egon guna lehen ere, baina aurreneko esploratzaileek, ez,
eta hor, badun Jack London alako, eroi bat, ez? Eriotzetik nola, eskapu egin zuten, bat izoztuta hiltzetik, urkien borraren azalak, urkia bota gabe, bere azala botatzen din da, azaloiei su eman da, nola lortu zuten berotan egotea, ez? Hau erdiaroan hasten duen batez ere, senda belar gisa, senda zuaitz gisa erabiltzen, eta ikusten dinagun, gero gehiago garatuko duguna, ez? Baina bere azalaz gain, azala, ostoa, fruituak, bitxia den zehoz ere bai, beste arbolekin egiten ez dugulako, bere barruko izerdia, bere barruko hori ateratzen diogula. Orduan, hemen gauza bakoitzak bere momentua zeukan urte osoan zehar, horrek esan edin urte osoan zehar ari garela ustiapen bat egiten urkiarena, ez? Pio Fontikert botanikari katalana, netzat referente handienetako bat, berak deitu zionan Europako zuaitz nefritikoa. Oda Europako giltzurrunak zainduko zituen zuaitza, ez? Eta ikusten duen Suedian adibidez, nola esaten den, beirik ez duenak urkia du behintzat. Hau da, behiaren esnea edan ezin duenak urkiaren izerdi hori edan ahaldu behintzat. Orduan, urkiaren ura, urki izerdia, esnearen pareko jarri izan duen, leku horietan. Eta, Eskozian adibidez, goiko irletan, Highlandetan ikusten duen, nola erabiltzen den hainbat patologia zaintzeko, tradizio handiko arbola izan dela, baitare, bestelako sendabelar gutxi dagoen lekuetan, urkiaren elementu guztiak, eta horri deitzen zaion landarearen edo elementu guztiaren totum osotasunean erabili ahal izatea. Gero, Eskandinavian bezala Kanadan, hau da gu esatera goazen hainbat erabilera, beste kontinente batzuetara ere, urkia azten den beste paraje batzuetara ere, zegon eramatea, han ere berdin erabili delako. Eta zertarako? Zertarako. Begira, hemen duen giltzurrunaren garbitzailea handi bat. Giltzurrunerako. Bai, ikusten duen dela landare oso depuratzailea, baina aldi berean depuratzeaz gain gorputza indartu egiten duela. Hau da, badizkin mineralak, vitaminak, antioxidatzailea, flavonoideak, guk gauza asko bilatu nahi izaten dinago landareetan, horregatik formulak egiten dizkinago landare ezberdinak uztartuz, urkiarekin etzegon horren beharrik, berak egingo din dena. Eta hau asko esatean duen, ikusten delako batez ere giltzurrenaz gain egiten duela gure giltzaduratan, gure artikulazioetan lan oso on bat, antiinflamatorio on eta analgesiko on gisa. Nolatan? Hor ditugun ezur giltzaduretako lubrikatzaileak hoiek ere garbitu egiten dizkin. Orduan, hau asko duen antura duenak, artritisa duenak, edo reuma, ezueria, olako gaitza dituenak, ikusten din urkia badula arindu egiten duen zerbait, ez? Eta fenomeno hauek udazkenean gertatzen hasten direnez askotan, bai udazken edo bai neguan komenidun. Bai, niretzat komenidun. Askok esango dinate aldiz udaberrian nahiago dutela, ikusten delako bere erabilera urkiak duen eragin depuratzaile hori hobeto baliatzen duela udaberrian. Horrek zentzu bat badin, udaberriaren izerdia justu ostoa jaiotzen hasten denean, udaberri negua maiera, udaberri hasieran, hor ari duen arbola indarrak gorantz bialtzen enborrean, zer eta hor ateratzen duen ur hori. Orduan, kasu hortan edango duen urkiaren ura, orain edan ezin duguna. Aldiz orain, ostoak erortzen ari ditun, eta bere fruituak ere hortze zeuzkan. Orduan, bi elementu hauek erabiltzea zeuzkanagu. Kanpo erabilera gaurkoan ez dinat zehaztuko, baina bere azalarekin gauza asko egiten ditun azalerako direnak, hilearentzat, badizkin erabilera kosmetiko anitz ere. Zigun ematen denborak, ez denak aipatzeko eta denak lantzeko. Ez beste atal oso luze bat bere azalarekin egiten dena. Alde berean surtarako balio duena, azal hori. Orduan, kontua duen, guk erabiltzen baldin baditugu bere fruitu hauek, ez, irakinda, egosita, bere ostoa erabiltzen baldin badugu, ari garela zer egiten, garbiketa oso interesgarri bat, ez? Eta ari garela aldi berean gorputza suspertzen. Eta, aurreko saioan aipatu geninean, ez, udazkeneko eroriera ura, denentzat etzela garai liluragarria. Eta orain bi aste pasadiren honetan, pentsatzen dinago, agian bat hasi duen altxatzen edo sartu duen beraldian
Lasaiago. Bai, niretzat, beira, eskura zer daukagun, etxe aurrean askotan, ez, eta pauso gutxitara edo ohikoa dugun paseo horretan ikusten dugun arbola hori, hori izatea duen guk justu gehien behar dugun botika. Eta nahi gustatzen zaian hau horla planteatzea, eta ez erostera joan beharra edo akaso nik ez dina jengibrearekin inungo familiartasunik, baino urkiarekin bai. Eta zergatik ez erabili, ez? Orduan, netzatun begirada aldaketa bat egitea, eta ikustea bere elementu ezberdinak ditugula eskura. Esan duen urkiaren, atal asko, ez? Bai. Fruitua, ostoa, azala erabiltza dagoela, gaur zentratuko gaitun ostoan? Ostoan, orain erabilgarri daukagun horretan. Hori du. Eta fruitua ere bai. Fruituak nabarmen bertan ikusiko dizkinagu, eta horiek ere bilduta lehortzea zeukanagu. Eta ostoa bere kabuz erori ingo dun. Orduan, lurretik jaso? Txakinat, hori lehor horrek. Esaten du mikroorganismo asko berehala hasten direla hor humusa sortzeko, ez? Usteltze puntua etartzen, nik hori ez dinat gomendatu, baina zuaitzari adarrak ez moztu. Esaten du nola eskuarekin nola pasada bat egin adarrean, da ja ostoak eroringo zaizkin, ez? Eta nola bertan lehortzen hasia den, badaukan hori erabiltzea. Beste asko galdiz egiten dinete udaberrian ostoa berde indarrean fuerte dagoela, hor moztu eta hori lehortuta hartu. Eta udazkenean hartu. Hori nahi badin horbaitek, begiratu dezala zenbat mozten ari den, ze arbolari beti kalte bat egiten ari delako. Hori badun aukera, Eta etziagon oso argi hau, zer den hobea, ez dagoelako bereziki ikertu. Orduan, batek orain hartzen badu, lehorra bertatik, adarretik, udaberrian hau egitera nik animatzen dinat. Alderaketa egiteagatik, Eta honekin, infusioa? Honekin infusioa, ez zeukan zapore bereziki deigarririk, eta badun, aurrekoan aipatu genizkinan giltzurrunerako bederatze urrenak, azeri bustana, nik ez niak hemen kaos bat ere sortu nahi. Zapore bereziki deigarria zer duen, ez dela ez hona eta ez txarra? Ez, utxa, hola, akaso puntu belar ez usairik. Hartzeko modukoa, baina errex. Ilusio handiri gabe. Bai. Atzeraka ez dine ginaraziko, baina, hartzeko poza handirik ere ez. Gero, ustartuko dinagu beste batzukin da, akaso beste zapore bat, erantxiko zionagu. Baina, kontua den, hau hartu ezkero, edan ura favorez, urik hartu ezean, ari gaitun, berari lana mozten, porque berak kanporarazi behar dituen edo erauzi behar ditugun sustantzia horiek gelditu egingo zaizkigun, arrotu ditugun lekuan bertan ere askotan. Da hori ez duen bat ere gomendagarria. Orduan, ni goizean baraurik edaten badinat 250 mililitro ur, goizean zehar aldela ez iluntzean da edan ura. Eta edan litro erdi gutxienez, otorduz kanpo, eta saiatu horrekin landare honi laguntzen, bere zereginean. Aldiz, bere fruituak hartzen baldin baditugu, egin proba fruituekin bakarrik. Eta fruitu horiek lehortu. Denbora gehiago beharko dute, eta gogorrak direnez hauek irakin. 5 minutuko egosi bat eman, egosi aldi bat. Eta biak erabili nahi dituenak, posible dein, baina egin lehenengo irakin parteko gogorra hau, 5 minutu, sua itzali eta ondoren ostoa bota. Nik horrela egin inean proba, lehenengo aldiz hartu nuenean, horrela gomendatu zidatelako, eta asko nabaritu ninean. Bai. Orduan, ez duen diuretiko bat beste asko guztela nekea ekar dezakeena, niretzat diuresi saiteko era ezberdinak zeuden, eta, honek egia duen beti tensioa jaitsiko digula, eta berez bajua dugunontzat beti kontuan eduki behar du nau, astebetean ondo eramango dinago, baina hortik aurrera akaso ja nekatzen hasiko gaitun tensioa jaisten ari zaigulako, asko. Orduan, horri begiratu, hone badizkin kontraindikazioak esan behar ditudanak, bat hori dun, tensio altuarentzat botika duenak jakin dezala interakzioa ingo diola botikarekin. Eta hori, berak kontrolatu beharko din, medikuari esan, edo alduen eran egin, edo zuzenean ez hartu, ikusten baldin badin, espada, desoreka hundiegia ekartzen diola. Gero, urkiak salizilatoak zeuzkan,
Eta honek esan nahi din, botika antikoagulatzaileak hartzen baldin baditun, erne honekin, aspirina efekto bat egin dezakelako. Eta baita odoljarioak gelditzeko botika hartzen duenarentzat, edo berriki odoljarioak izan dituenak, eta horrekin erne. Ez haurdunaldian, ez edoskitzaroan, aurrentzat ere ez, badizkin alako mugauek. Aspirina aipatu dinaz, salicilatoak dituelako, orduan honek ematen din suspergarria, vitalitatea. Eta hau beste hainbat diuretiko horrekin ez dinago nabarituko. Gehiago dutelako beste landare batzuek potasio adibidez honek baino, eta horrekin likido galera bat izango dinagu, baino honek ekartzen duen garbiketa ezberdina dun. Orduan, gustatzen zaidan, uztarketa hau egin aliz eta orain egin aldugulako, akaso 9 urren bat egin, batzuk esaten dinate ez egiteko 40 egun jarraian, eta gero usteko. Baina, tensio baixuko baiz, 40 egun jarraian erronka handia duen. Paliza handia izango duen, ez? 40 egunean. Eta hori esaten duenak adibidez ez zeukan hilekorik. Porque hilekoa baldin badaukan, ez hau ez horrela dun. Nik hau entzun izan dudan guztietan beti begiratzen jau zeinek esan du. Berak ez du hilekorik. Orduan, ikolako gora berak baldin baditu hilean zehar 40 egun hor tartean harrapatuko hau bai ala bai, erne horrekin. Zehalako garbiketak eta 9 urrenak planteatzen ditugunean, pentsatzen dinat sendabelar bakoitzarekin agian ezberdina dela, baina agian komeni dun hilekoa duten gorputzen kasuan, ez egitea garaietan. Ni emakumeen kasuan hilekoakin ez dinan nahi. Ez, utzi hilekoa bukatzen eta gero hartu. Oso garbiz daukanat. Ez daukan zertan hainbat sintoma, hau gorputzaren lan bat izango baldin badun, beste zerbait egiten ari den garaian ere ez gehitu hori ez. Nik oso garbiz daukanat. Tensio bajuarekin hasiai hor ezinean, ez? Gorputzari lanak ere banaka eman, ez? Banaka. Bada bai. Eta gero, asko gezin dinate jarraian egin, egin egun bat bai beste, ez? Hori oso eramangarria duen askorentzat. Eta horrela, akaso hilabete oso bat, ez? Orduan, kontua duen, hau gehien ez ere bilabete, ezin dinago beti giltzurnari lan egin arazten aritu, erne horrekin. Nekearekin oso lotuta dagoelako giltzurruna. Eta norberak antzematea, norbere gorputzari ere, ez? Piskat batzutan oso teorikoki entzuten dinago hau hona da, eta askotan igual etzionago kasurik egiten norbere gorputzari badun esaten bazuretzat agian gehiegi da. Hori da. Edo hau edaten ari naiz da oso ondo, baina mendi buelta bat egitera joan, lehen ondo egiten nuena, eta ezin dut. Eta buelta eman da etxera etorri, Orduan, aukeratu beharra edo mendi buelta egin nahi dut, o hau hartu nahi dut, Orduan, behaketa eskatzen din, norbere beharrena, ondoa dirazi duen, entzutea, norberen gorputzari, eta ikusi eta onura, nabarmena dela, hau asko esaten dinate, artikulazioetan asko nabaritzen dutelako, gorputzen arintasun bat, zirkulazio hobea, hau dazkenean gauza handia duen, askoz biziago hobeto sentitzeaiz, baina negura ere hobeto sartzeaiz, ez? Neguko gutxiago mugitzen garen sasoi badelako orokorrean. Orduan, udazkena izan duen lehentasunez, urkiari olako erabilerak eman dizkioguna. Nire gustatzen zaidan anis izarrarekin nahastea, anis izarrak gogorra duen, irakin egiten duen, eta hau ikusten duen kombinazio honekin, azido urikoa txixetik, eliminatzen den, kanporatzen den zerbait, kanporatzen laguntzen duela. Gero ikusten duen baita ere, aurreko saioan aipatu genina lapabelar sustraia, lapabelar sustraiarekin nahasten dutela depurazio indartsuago bat egiteko. Ez giltzurruna, sistema linfatikoa, asko gauza gehiago. Orduan, hori behar duenak egin dezala, akaso ezin du epe luzean egin, baina baliteke botika hartu izana bolada batean, edo bolada batean gaizki jan izana, akaso 3 egun nahikoa ditun. Nik uztarketa hau egin izan dunean, 2 egunean, nabaitzen ninan, 3. ja usteko moduan. Eta gero, jakin, honi gehitu izan zaizkiola, hemen formula tradizional bat topatu dudalako, azeri buztanoa, txikori belarra, bai ondo, baina zenbata gehiago gehitzen ari garen, lanare handiagoa gorputzarentzat. Orduan, hori bai ez dela edo zeinentzat, eta gauza gehiago ipinen nahi badizkiogu, jakin zenba gehiago, eta zerentzat. Eta gero, artabizarrarekin ahaztu izan duen, azeri buztanarekin da artabizarrarekin diuresia handi bat egiten din, baina bitxia duen bakoitzak elementu diuretiko gisa lan ezberdina egiten din. Orduan, 3, hau du niretzat, iturri bat irikitzeko tokien 3 iturri irikitzea.
Eta baten giltzak ez din bestearentzat balio, eta hiruren uztarketa hau oso interesgarria dun urki ostoa, azeri guztana eta hartabizarrak. Bai. Oso ondo, betikoa, apuntatzeko astirik eman ez dionarentzat podcastaren azalpenean, Garbiñek txukutxukun idatzitako testu aurra aurkituko du, eta gomendio hauen inguruko xetasun gehiago, eta gaurko saioa eta aurreko 3 denboraldietako, aurreko 2 denboraldiak argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan aurkituko dituzue, eta hemen dibi astera, berriz ere fin, senda belar eta albiste gehiagorekin itzuliko gara. Oso ondo, urren arte. Urren arte. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.